Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Arozberrira joan gara eta bertan Jesus Urrutiak azalduko digu aurtengo belar boloen plastikoentzako Zilotite markan ze aukera duten, eta ondotikan Arozberritik Arizkun aldera joan eta Fermin Larraldek, Laurentxek, balorazio sakon bat edo global bat egingo digu, lehen sektorea nola dagoen eta batipat, haziendan dauden azpi sektore guzti hauetan berak nola ikusten dituen. Saioaren hasieran esan bezala hementxe gaude, Arozberrin, Iruritako Zaldubi poligonoan, eta gurekin nola ez, Jesus Urrutia dugu, gizon esperimentatua lehen sektorean, eta Jesus ikusten dugu ez, mauka motzetan, euri pixka bota du, belarra ateatzen ari du, eta belarra ateratzen hasten delikan, badakigu jendea ez, nerviosten da, eta danak albezain laster, belarrak egite ez, alaxe da ez, aurtengoa, bapaten temperatura bero hauekin eta ura falta, baina moitu da pixka badana ez. Bai, egia da, ia urdazu behar lortzanta dire bolak egiten, edo namari aldena bai, eta harri gehienetan hasi dire bolak egiten, neuko belar horrekin, bai, eta zuketzen duzu bezala demora eperunekin, diende animatu da eta belarra bulkatu du, bai. Badakigu ez, azkenean belarra ezinbestekoa dugula ez, hazin da bazkatzeko, bertako belarra baldin bada hobe, baina, neguari begira eta urteosari begira ere, daolikan pixko bat nola baitxerin barduna da bildu, eta kontserbatu edo nola baitxere mantendu, gero kanpon ezin delikan bazka hori eman ez, jatera emateko ez, eta badakigu ez, siloak, betiko siloak hor direla, baina aspalditxo urteak dire, sistema erosoa eta belarra ongi konserbatzeko siloan, boloak direla ez, plastifikatutako boloak ez, hori urteko adreia boloak egiten direla ez. Pues bai, leheno zilo zanja ditzen zaio, leheno dorrea, gero zilo zanjak hasi ziren, eta normalmente egin behar zen azen hasite segiduan bete behar ziren. Osea, norzen irula egunez ez da konvenia izi hartzia ez dara. Kamio, bolakin egiten duzuna da belei bat, bere puntuan dagolaik lore hasientzin justuki, eta bere puntuan egiten duzu bola bat, egiten duzu belei bat, egiten duzu beste belei bat. Eta lasai egiten duzu, eta momentu bere optimoan dagolaik, bai, eta orden horrekin alabera, forraje eta ziro hobe ateatzen da. Bai, horretarako plastiko, kalitatezko plastiko bat nahi dugu ez, ez aski plastiko bat jarri, eta gero bere funtzioa plastiko horrek ez betetzea. Zuek Zilotite markarekin egiten duzu ez, urte pilo bat, eta konfiantza ematen duen izen badugu ez, marka bat ez. Bai, dudik gabe, ez da produktu merkena, bai kalidadean gehiena duena, bai, dudik gabe. Badire euniz diferentzia txik izaten aldire plastiko bat fabrikatzean, bai, hori noiz ikusten da horren kalitatea, hori ikusten da, analizatzen batugu 6-8 hileten buren silo egin tonduan, egiten badugu analiziz kimiko bat, horren ikusten dugu proteina gehiago dituela, bekiago data dela siloa, ez dela. Hori ze diferentzia gehiago zuzukeri du plastikoa dela, baina badia hori diferentzia, zeren gatik, por ejemplo, bat izaten erda, kola bera, ez dela. Badia beste marka plastikatzuk kola gehiago dutenak, eta Zilotite du gutiago, linbizien, baina Zilotiten teknologiak egiten dena du linbizien kolatu guti, gero badaie kola laxatuz. Honekin ze konsegitzen dugune da, ez daiela kola hori linbizien luzatzen den, beste estirador horietan ez daien hor kola gelditu, eta sobera luzatu, eta beste batik izaten da, dena zikin edo laik, orden produktuak sobera luzatzen da, eta ez da hona atratzen, sobera mehatzen da. Eta beste problematizatzen arduena kola honiz dutenak ere da, uste bat duzu iduzkian bizket, teleskopikoki hartatzen dire goitik, ez du bolorrek gero bario, bobin horrek ez du gero bolak egiteko. Bai, bultatzen gara berriz ere belarrara, mozteko puntura ez, bolo bat gero kalitatezkoa zu duzu bezala azterketan
kimiko bat eginda, analitika bat eginda, kalitatezko izateko, hasi barrera, prozesu guztietan gauza guztiak ongin bar dire. Eta lehenbiziko gauza da, moztu behar delikan, bere tenorea moztea, ez? Bai, dudik gabe, bai. Justu hori atraintzina ezten dut egin behar dela, eta gero beti ezten da, ez dela kantitatea, ez dela kalitatea, ez dela. Osea, hori zebezu da, goitixo hoti moztu, lurrik eta ez bildu, lurroi ez da bate ona, pozoina ez dela da, eta ordena bada guti bildu, ona bildu, hori da, dudik gabe. Bai. Moztu dugu, belar ona bildu dugu, eta einbar duguna da, konserbatu. Xilotite markako plastiko batekin, ez egite aukerak. Xilotite da izena, marka, xilotiten barruan ere badire tamaina desberdinak, koloreak, ze aukera izaten da. Bai, badire, bortzeurok eta egiten eta berritan barrekoak, jende zautzen dituen bezala, badire kolore beltzak, xuriek, berdeak. Bero ez duen iten tokien beltza ongi gelditzen da. Berkiten duena du, absorbitzen du bero gehiago, eta ordean plastiko beltza onduan izaten da azukria gehiago. Ordean behiak aten dira, piskat erotoko oztalai atera. Baizik, komenizaten da nagaztia, xuri ez da gaizki. Gari tokioketan merkena den beltza patzen da, eta ez du premiak ematea, bai. Eta gero beti badeo teknologia berriek, hori berean eta dute plastiko bat, urte pare bat, Frantzian dena ja probatu dute, galtik eskaintzen dugu hemen. Eta da, izen beharrean 1500 metro luze, ditu 1800. Eta horren ditu 2 mikra gutiago, dago iti 2 mikrako izen beharrean. Baina, badire fabrikante batzuk kopiatzen dutenak egiten dutena du, da globoa bezala, ez? Egiten dute lasterrago tiratu eta egiten da menxago gelditu. Baina guk egiten dutena da, silotit egiten duena da, behin pastenek globoan egiten du prensatu orden egiten du etxi haize pasa, bai, ez da egin sartu oxigenoeta bate, horrekin egiten duena du luzatu. Orden, dia esperimentatu da, produktua merkixo atatzen da, 3-4 euro horroioan gutiko atatzen da, eta kalitatea berbera da. Bai. Jendeak normalean suposatzen du, baitiko neurriak, baitiko koloreak, pixo bat, nahiko berdin erosten duela, ez? Ez badu arrazoek segitzen dute, gero zarrara basatzen dire, badie toki bat zuten, xurian atakatzen dute beliak, beste toki batean ez, eta dependitzen du ezagitzen zertaz. Baina, nolete batu bere usaiak, bere kostumiren, nola batatzen zen ongi, eta bedu hortan berean segitzia. Nekazari da, gehiena badakina berak egiten durakoz. Gero ezagite nekazariak ongi egiten du boloak usten aldira kanpoan edo zein lekutan, posizioa ere ustekoa badu bere zer ikusia konservazionean, zer gomendatzen da, batik bat? Bai, beti, batzuk egiten dira arbol piantolo uzten, beti kontsekatzen dute toki garbian uzteko. Badimen dira honi zarrotoin eta hegazkineko bezero hona batekin tapatu ez dela. Eta beti ez zutiko beda uztia dudika, bezerengatik gaineko aldean baditu 8-10 kapa, eta zilindroan berezitu 4-6 kapa. Horren beti xori bat, okatu bat igaten bada gainean, zilatzen doa izak, horren beti zutiko beda dudika. Aizia eta gurie gutio bat akatzen dure, zuti dagoelek ez da guri sartzen aize. Beti ere, fabrikatzeko ere xilotite markako rollo hauek plastikoa fabrikatzeko lehen gai bat, materia bat behar dute. Ezagit, globalizazio honetan ematen dudana eskura dugula, baina gero bat paten denetatik falta zaigu. Ezagit, kasu honetan xilotitek arazoak izan ditu berak ere fabrikatzeko rolloak edo? Bai, gauden urtean izan zen problema fuertia, polimeroak ditzen da, materia prima hori da, eta nola aintzinekoan krisi zartan gutiago konsumitu zen, batzuk intzuten gutiago produzitu, eta bezaldera zuten konsumitzen ere polimeroak, hori izan genuen urtean problema oso fuertia zen prezioak goratu zen izigarrik ere gehiena bezala, eta gainera ezagon, ez? Aurten berriz itzuli da prezio gauden urteko tokiren, azmentako tokira, eta prezioan horretu gara honitz, eta momentuen ez da arazoik izango zerbitzatzeko. Bai, zuek stok bat izaten duzu, biltegian izaten duzu, kantitate kozkor bat, baina beti ere hobe da jendeak deitzea ez, eta esatea zenbatxo behar duen, pixua gero eskasi horiz izateko ez. Dudik abet, ojala hori pasatzen bari med, erraneko du belarra honiz badela, nire usteko esperientzia dugun, belarik ez zela, oso tristea zen. Bai, ojala hori pasatzen bada, baina bai, kalkula izatera intzinetik dutela kontu. Gero izaten dire saltzeria, tozen dire kotxe batean, eskintzen dute prezio merke bat, produktu bat ez dakigunen nondik heldu den, bai, eta gero balmea arazo bat darim eta ez dute gero aurpeia ematen ez, bai, horrek kasu egin behar da, honiz aldiz, dire 5 zentimo, urtean izatea die 1 euro, egun torriten mar euro, erosteat plastiko kalitate on bat, erosteat ez on bat, ez ordean, beren pena arriesgatzea, lakoz merkeat erostera bai. Bai, zuek zarete Arozberri, xilotiten banatzaile ofiziala ez, ezagiten ze eskualdean onoraino zarete ofiziala. Bai, Espainia mailan dugu dena, eta gero iparraldean esaltzen dugu bai ez zaldera ere bai.
Iparraldean alderatuz, bueno, beraiek ere onat etortzen dire, produktu ona badakitelikan unden, mugitzen dire, hemengoak arat, iparraldera bezala, ez? Bai. Esperientzia handia dute beraiek ere, ez lehen sektorean, eta bueno, beti ere silotiten konfiantza dute. Bai, dudik gabe bai, aspaldikoa da, lehenbiziko hasi zena da, beti teknologia berria ditu, ez ditu arazoik izaten, fabrikazioa oso teknologia handiekin egiten ditu, fabrikat ikusi ditugu, eta erremar da, beti zerbitzu hona eman dutela bai. Bai. Boloak egiteko orduan makineria, badakigu ez, tresneria berezia behar dela, boloak egitekoan. Ez dakit hor, askotan akatsik egiten aldeen boloa bera biltzeko orduan. Bai, dudik gabe, dena teknika bat behar da, eta lehenbiziko aldean denak ez du ongi egiten, gero pixkanaka gaten kesten nola egin behar den, hori nekazari badakitze esperientzia dutenak guina izau bekiago ez dela, lehenbiziko zertzen dugu, lehenbiziko zer da, bazka bere puntuan, albezin goiti lurrik ez bildu, bai, eta gero bolak ongi estutu, albezin fita plastifikatu, bai, eta gero tokionean altxatu, bai, hori da. Bai. Batzuk ertzen dute, uste moduzu 6 hilabete, nahikoa dira 4 kapa, uste moduzu urte terdi, dela 6 kapa patzia, ez? Bueno, hori kasu egin behar dira dudik gabe. Bai, kapa badu zer ikusia, kapa gehiago gutxiago matea, eta gero, ja boloa jatera, azindari bazkatu nahi dugulikan, boloa irekitzen dugu, plastikoa geratzen da parte, eta bueno, gaur egungo gizarte honetan badakigu ezinbesteko dela, eta hortan nekazariak dire lehenbizikoa, inguru-girua zaindu behar dela, eta hori behar den bezala ere behar da, ez egite, bertziklatu, ez? Bai, dudik gabe bai, demorekin hasiko gara, momentuen udareitzek eta biltzen dute, bakete da, kosto bat, eta logikoki, patu beharko luke, ibiltzen duenak, ez dela. Orden, Europa mailan, frantzialdean, ez iparraldean eta frantzialdean ere bai, aspaldian batzen dute, plastikoa uste dut euro tonelada, reziklatzeko. Hemen hasi ziren aurten inbar zutela, lautan hori tamar bat hasi behar zutela, heldu behite bizpilu euro rollo baten dako, momentuz ez dira hasi aurten ere. Den urtean nazten diren ikusiko da. Pentsatzot nekazarien nahiko dut albezin manso, ez bezi gastu bat gehiago da. Bai. Teknologia asko aurreratzen den garai hauetan, ezakit, boloen mundu honetan aurre ikusten ari dire beste formato batean, ezakit beste material batzukin, zuek aditu duzu ez zer edo... Bueno, honi duri duena da, horregatik dute patu ekotaxa hori da, biltzeko produktu hori eta berriz reziklatu eta berriz produzitzeko. Hortako dut idea, berriz mateko futuro bat, ez dela plastiko horri. Horrengatik idea honi zeten da hori, patzen duzu ere, baina gero bezaletik biltzen duzu oso hori bai. Bai, hori da, azkenean, danari behitu hartzaio, logikoa dena da ere, lehen sektorean daudenak nekazari eta biltzainak, badakigu ze prezio, salmenta prezioa, ze prezioekin da biltzen beraiek saltzen, badakigu beraiek erosteko orduan lehen gaiak eta bazkak eta dan oso garesti dela, beraiek esanen dute ez, inguru-giroa zaindu nahi dugu, baina beti ere gure sakeletik, ez? Guari gara lehenbizikoak inguru-giroa zaintzen, bazterrak garbi kontzen, arduraz jokatzen, eta dana bereien sakelatik ere ez da oso eramangarria, ez? Dudik gabe. Biharrik hor ditugu azten dugu jendea, mengo jardinero ditugula, eta gurri gainera. Hori gaten diren egunean, berkotugu funtzionega jopatu osasik eta garbitzeko ez dela, eta orduan ikusiko ze garesti den hori. Launtze guztia behar dute dudik gabe, porque segi dezalen entzinez bai, lehen dako. Kopurua, pixko bat lehen sektorean aritzen direnak, gero joanen gara laurentxingan ere pixko bat solastera, berak nola ikusten duen sektorea, atzematen da, pixka bat jende gaztea geroz da gutxiago dagoela edo kostatzen dela sektorean sartzea, eta ez zuek atzematen duzu pixka bat salmenta kopurutik badu zer ikusia guraldeak, ez? Bazterrak belar asko den edo gehiago edo gutxiago, baina hortaz aparte ere lehen sektorean buru belarri aritzen dena, arazo bat heldu da, ez? Bai, orain edunak hasi oso zaila dauka. Denetan bezala, orain hartio montatu daukatena, badire baztaren kuadra batzuk oso ongi montatu direnak, eta horiek lan egin behar dute, dire patzen robotak eta gauzeak, libriago dauzi, bai? Eta segitzen dute, eta segituko duten ere ustez, eske hori berean ez dute esnia falta dela, alagia falta dela. Uste bat dugu horiek akitzerat, kanpotik hariko dugu, ez dakigu zei hango dugun, zekariko dakuten, beste gauzetan bezala, ez dara oso importantia da, laguntzia apoiatzea, eta denen artean aurrera tiretzea, dudik gabe. Elegante, Jesus, gusten da garbi ez, azkenean silotiteri esker, kalitateari esker, nekazari eta baserritarrak, beraien produktua kalitatezkoagoa bazka lortzen dituztela, eta azkenean bazka hori azindari ahotik ematean, produktuan nabaritzen da.
zuri eskerrak eman beste urte batez. Gauden eleko erran, eske honi zaliz, zaila da demostrazia kalitatea hori, ni beti ezten dute, por ejemplo, ezagite ardiesnea. Ez da gauz bere ardiesne bat, granja batean dena preso dautzinek, 5.000 ardi, ez hemengo ardiek latxak kanpoan dautzinek. Eta idurien esne xurie dire bie, baina kalitate bat ez da gauz bera, ekologikoa bada. Eta gauz bere prestan da aragiekien, kotzen batu granja hondioetan, ez dakitzen ematen joaten jaterat. Eta hemengo aratzia badakidu zer jaten duten, gorri dire biek, baina badakigu hemengoa, aize, kalitate hobia dela ez dela. Esprestiko geneak gauz bera prestatzen da bai. Ongi, esan dakoa, Jesus, eskerrak eman beste urte batez, Basilotitoren ingurean informazio dena helarazteagatik, eta espero du azkenean hau dena ustutzea eta pedido gehiago galdetzea, azkenean zuen hobe berrez izanen da, baina are hobekiogo nekazari eta baserritar guztien hobe berrez. Eskerrik asko. Zuei, nahi duzen hartzio. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Fermin Larralderekin gaude, Laurentxekin, Arizkunen eta badakizue. Laurentx azindan salerosketan ibiltzen dela eta, tenore hontan badakigu, aste santuak gainean ditugu eta ezakit, Laurentx bildotxen aferan nola dago gaia? Bildotxa iduridu nahi dutela pixket, zeren ardi gutio da, gaizki herri di aurten, badie problema honiz bildotxa poliki gutio. Eta nahi dute, orai bazkotako beti pixket izaten du mobida eta muiteko da pixket bat. Moitzen da datauetarako eta moitzen da ere prezioez. Prezioz beti moitzen die gabonetarako, gero bajatzen da eta orai berriz iduridu nahi dutela pixket muitu. Orduan ezagite zugia urte kuadrilla mazkizu bildotxak hartzen da hiltegira eta eramaten. Kopuru aldetik sumatzen duzu desiente gutxu dela o? Kopuru aldetik ni benpin arzen beretek gutio. Orai haidie berriz primaverai buruz atratzen. Zenbaitzu patutuzte bi partotan. Beste zenbaitzu ez egin eta orai haidie umeten eta denete badago. Hori bildotxen aferatik, bestetik pixka bat hazien da orokorki. Sektorea, nola dago sektorea? Sektorea ongi ez dago, zer pentsuek eta kostatzen dira unitz, eta, ahatxa orai iduridu nahi dutela, mugitu dela pixkat, baina behizarrak egiten du soz pixket, baina bildotxa behar luke poliki gehioin pentsuen alaberian. Ez nire ederteuta urten gehiago ediela patzen ez dakit. Sektorea gaizki. Eta gero badakigu ez azindadunak bazka. Azinda bazkatu behar da, pentsua garesti dago eta kanpoko bazka bildurraz beti ere ez, eguraldia egiten duen, aber bazka moitzen den edo... Bazkaina errandute regadio hietan eta alfalfa ez dakit erranduten regadio bat bide uzten dutela eta horre behar du gure eta espalime da gurik, bazka berriz ere ez da bajateko, bazka sosa baliko du. Erteuten ez dakit. Eta gero ere, etxeko bazka ez, beste hemengo zonaldeko... Eta hemengo zonaldeko bazka, orai egunotan iduridu mugitu dela, guri pixketin dute, por lo menos kolori hartu du, baina otsaila eta idorrintu, horma unitzintu eta errezituen denak. Bildurra ematen du ez, ikusita batipat, azken pasan hasteko egoize hauek nola temperatura goratu diren haunitz, eta pixka bat ikusita guandikan apirilan sartzea, apirilan sartu berriak, eta bero horiek garai hauetan udari begira ikare pixka ematen du ez? Beldur ematen du, jendia beldur dago ez duela bildeko. Hemen, maiz iten bali medu, badu nahikoa, lo que pasa que, inber duela maiz. Horai egunotan botatzen du, berotzen du, hasi de pixket, baina beldurre dago jendia. Zu moitzen zara ez, desente, zonaldean, zonaldetik kanpora ere atatzen zara, zenbait feritara eta ezakitango sensazio berdina diren, no? Han ere berdin da, ez da hemen bezala, denak arrankure di, Eta zaunde, zeren gandaldin izan ginen feri betian ere, eta biltzen zen, igual 2.000 behi, eta aurten igual 100.000. Jendeak ez du, saldutu neguen sarreran, eta ez da atrain bertza hazienda. Orduan, hazienda gutxiago orokorki ere izanen da ez, ikuilu guztietan.
Eta, bueno, gero horrek ekarriko du pixka bat, prezio goratzea ere, ez? Haragi gutxi. Bai, haragi gutxi dela jendea zerbait behar du, eta, bueno, pues orduen mugiteko da, baina ez eta mugitzen mugitu orduen aldako. Bai, Zaldikoan aldetikan, oraindik San Ferminak urruti geratzen dire, baina San Fermin aurretikan beti ere harreman handi izaten duzue Valentzianoekin, eta, bueno, saiatzen zarete ez, potroak eta zuek biltzen, berai saltzeko, ze aurre ikuspen da urtengoan? Zaldikoaina pixket iduizuen apaldu zela, gero normal da ere, zeren leheno jendeak erosten zituen letxalak, tikiek, belaietara botatzeko. Eta urten ezpeizen bazkik, sartu die denak izen zen, eta horai daude zebaderoak atope, baina, bueno, hiek atratzen dielaik ikusiko daia ze pasatzen den. Konsuma balin beda beharkotuzte sartu, te gizendu, eta preziotan intzuten pixke gibelat, ikusi behar, ja, elduen hilete hortan eta bestian eta ja nola atratzen dien, porque leheno sartukoak behar dute oraia atra. Bai, eta bat ezakite konsumitzen den alde batetik ez? Europa aldera joaten direz, haunitz? Bai, Italiara ez dute gatutela haunitz, eta gero, bueno, Katalunia eta alderdi hortan ere bai, Valentzia eta horietan denetan. Zonaldeko abeltzain batzuk ongo dire pixu bat horreri, esperun ez? Igual etxean izan dute ez? Zaldikoren bat, pentsa ezen, bueno, ekaina alde hortan etortzen delikan Valentzianok atatzen duten, da... Bai, bada denetek, lo que pasa, que aurten jendea beldurrekin kendutu negu sarreran, Kendutu negu sarreran, zeren ikusten zen etzela bazkik eta etzela txikitzena. Dena falta die, baina txikitpena, bueno, txikitzen balimetu, orai dukitzen balimetu bezilete parea, pues beti joder, gehiore harteko du, normal den bezala. Bai, aldatzen ari da, ez? Zuk esan duzun, regadion diren alfalfa ere, eskasia etortzen bada hor ere, dena garesti, azkenin bazkak eramaten du gainontzeko guztia, ez? Bai, hau kate bada, dena kate bada, eta kusi arroaia hemendik aitzinez ze pasateko den. Denborak errain du dena. Bai, esneko behien kasuan, esnearen prezio bat hartu zuen ongi, ez? Esneko behiak goatu omen da prezioa franko poliki, baina atzo aitzenuen radioan, ni uste errantzuen, urte batez 7.000 behi gutio diela hemen. Eta 7 urtez 80.000 bakasero. Hoi behi hauniz die, hauniz behi. Radioak atzo kamionen ibili behin itzen, radioa zuen eta hoi hartzen zuen. Haunitz buru gutxiago, esne gutxiago... Esne gutxio eta gainera esnea behar den gauze omen da. Eskasi omen da esnea. Eta zakite, buia ere sumatzen da ez, berriz ere nahi ditela prezioa bajatu igual. Eta, badakigu, oaingo prezio egokia dela, baina urteetan ondire edo denbora luzez oso prezio bajuekin. Bajuekin, konte doidoia eta atrazen antreba solosean tertzen zuen. Alere orai dauden bezala, defenditzen diela hobeki, baina ez dara milagro egiteko, ertzen zuen arek. Bai, zirelikan prezioak oso baju, pensua oso garesti eta bazka gutxi. Horren hasi zen, sumatu zenuten zuek ere, salerosketan biltzen zaretenak esneko behiak kendu zituztela zenbatiko juk? Bai, haunitzek eta jubiletzek urbil bezena eta kendu zuzten. Eta orai haidie denetek, haidie kentzen okulio honiz, zeren ez dira jatzen al. Beti haiko diek kentzen. Gehiogan beharrean bat hogeze beti hien dire eta bat etuzte gehiago, baina errantzuen 10% bajatu zela urte batez ero, bi urte zero. Behi pintuena, bai. Eta behi pintuen kasuan, ezagite, behi ikuilu batetik esatutelak, kendu behar dut, 5 bat. Ezagite, prezio hon txamarra hartzen dute, ze sali ematen zailo gero behi oikeri? Horai mobiden denunten, bada jendea nahi duena, eta zenbait haidie migetxo eta horietek aprobetsatzen, sospizke balio dute, eta haidie saltzen, bada horietek ere hauniz jende, haidena hola. Eta gero, unek harrit, bai, saltzen di, baina gero batean baduelan titi hau, bestean baduela gure. Eske, da, munduet, baina... Bai, gero, genetikoki, estetikoki, morfologikoki, baldin badu zozerria, ez du behar duen prezio hori hartzen ez dara, ez? Aintzinerako behintzat. Ez du, lo que pasa, prestatzen duztezu, bazazi feri betera erosten duzu, ez dakizu kartzizun ona, o kartzizun txarra. Ez dakizu, baina, generalmente onak atratzen dira, generalean, baina, atratzen da denetek. Eta momentuan orduan dana nahiko larri,
Ez agitzuk, orokorki ikusita ze azpi sektorea ikusten duzu, hobekien dagoena igual, ardi esnen sektorea edo... Bueno, ardi esnen nahi dena arek sospizket arteko du, baina hemen gazte guti egide montatzen, Aziendete bakarrik bizi dena arron gazte guti da, arron guti. Ni aitzin hortan laun betekin solasian eta erratzen zaten, eta semea jas egiteko zuten etxean ero, oiterren baino zetako, ez du, hau aida akitzen dena. Bai, baina nola, hemen egontzen ratuat eta kristo jende pile pasatu, bai, erran nion. Aztak albarana, hasi zen behiretzen, erran nion, nik errantzik izenak. Pastu zien 34. Eta 34etaik, 4 ero, 100 baino gaztuko, bestea denak, nea dine, ero goro, ze futuro da. Ez da... Maten bali mizuen gauzek, jendeak gelditeko zen etxean gehiago, baino... Oain da momentua pixu bat, ez dakit administraziotik onundikan esku sartu behar den, baina ikusteko zer heldu denez. Oain garaiz gaude igual, ez hemendikan 15 urtetara orduan lau geratzen dilikan orduan... Orduan sartu, baina ez da, esken norik ejat parzaion administrazioa, nahi politikoak ozein eduten kulpe ez dakit, baina gauze, oain momentuen benpin, hola da. Bai, zer heldu den ikusten da ja. Ez da, jubiletzen dire bost, eta koplatzen dire bat hobi, ez da... Ez da, etxan segide duena, zenbaitzuk indie, baina ez dut arront errez ez, ez dut arront errez. Ongi Laurentx, ikusiko dugu aste santuak eta nola joaten diren, eta gero berriz ere ja San Ferminak hurbiltzeakin batera, ea oten garen, ea Valentzianon afera eta zaldikoak nola duien. Valentziano beti bezala bauto iture bat, igual ez dira beste ferieta etortzen, baina San Fermina ertzen dire. Eta San Fermine torritzinean mataute bueltat etxetan eta itentuzte beren konprak eta badie, torriko die, bai. Ongi, Fermin, honen gara orduan eta ordu arte ongi segi. Bale, mil esker. Zuri, gero. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.